Arratsalde on guztioi, mila esker etortzeagatik. Erakusketa hontan ikasle batzuk bere esperientzia kontatu eta ekoar proiektua zertan datzan kontatuko dizuete. Aurten, 5. edizioa da eta aurrezkuntza eta lehenengo hezkuntzakoek egindako lanak ikusiko dituzue. DBH-ko 2. eta 3. mailakoek egindako bideoa erakusketan proiektua ikus daiteke. Espero dut erakusketa hau gustukoa izatea. Buenas tardes a todos, os queremos agradecer el que hayáis acudido a esta inauguración de la exposición. A continuación, varios alumnos os comentarán en qué consiste el proyecto EcoArt y nos explicarán qué tipo de trabajos han hecho. Este año es la 5ª edición, han tomado parte los alumnos y alumnas de primaria y de educación infantil. Los de 2. y 3. de secundaria han preparado unos vídeos sobre el proyecto que podréis ir viendo conforme en la medida en que vais viendo la exposición. Mila esker etortzera. Orain, kontxik esan dugun bezala, lehenengoa, DBH-koek prestatu duten bideo bat botako dizuegu. ¿Vale? Ahora proyectaremos un corto realizado por los alumnos de secundaria. Desberdina zara, ez duzu maharrik, potoloa zaude, ez zaitu inork maite. Utz nazazue pakean, ez dizuet inoiz ezer egin eta. Ezin zara zutik jarri, beltza zara, bekainoradeak dituzu. Utz nazazue pakean, ez dizuet ezer egin eta. Kaixo, zer gertatzen zaizu? Nire lagunek gaizki tratatzen naute. Niri berdina gertatzen zait eta ikusi dut hori egiten badute ez direla nire lagunak izango. Orduan ze, lagun berriak egin behar ditut. Nahi baduzu lagunak izan gaitezke. Ondo da! Bai! Begira, oro jo bat negarrez ari da. Oazen laguntxera! Nortzuk zarete? Bera pikorrote da eta nik txomin dut izena. Eta zu nor zara? Ni mokoloka deitzen naiz. Zer gertatzen zaizu, zagaitik zaude negarrez. Nire lagunak nirekin sartzen dira eta bakarrik usten naute. Guri gauza bera gertatzen zitzaigun, baina beste lagun batzuk bilatzea erabaki dugu eta horregatik elkarrekin gaude. Gurekin etorri nahi duzu? Benetan, noski baietz! Mila esker! Zuk ezin duzu gurekin jolastu, ez dugu zurekin egon nahi. Berdin zaitzen esaten didazuen, ez dut zuekin egon nahi. Oso pertsona txarrak zarete eta bakarri geratuko zarete. Nola erantzun diezun ikusi dugu eta oso ausarta izan zarela iruditu zaigu. Inork ez du merezi ireia jasotzea edo bakarrik egotea. Osto zoia da inbeste jenderen kontra egitea. Eskerrik asko! Gurekin etorri nahi duzu? Lagun berriak gara gure artean, inorez bakarrik geratzeko. Benetan? Primeran? Lagun bikainak izango gara! Orain, DBH-ko ikasleak ikastolat proiektua aurkeztuko dizuegu. Ikastolat proiektua 2010an jaio zen, gelan egindako artelanak plazaratzeko helburuarekin. Oso esperientzia aberasgarria izan zen, eta aurtengoa 5. urtea izango da. Proiektu honek urtero mugimendu artistiko edota estilo eta artistak lantzeko aukera ematen digu. Baita ikastolak dituen intereseko gaiak ere. Aurten aurrezkuntzako eta lehen hezkuntzako mailako ikasleek parte hartu dute. DBH-ko 2. eta 3. mailakoek bideo bat egin dute EcoArti buruz erakusten zehar proiektatzeko. Proiektu honen helburu nagusiak gauzek dira. Ikasleen sormena landu, taldeko lana, besteen lanekiko errespetua,
mugimendu artistikoak, artista desberdinak, eskunetatik pizkatxo bat urrundu eta artelanara hurbildu, eginez eta ikasiz gozatzea, eta proiektuaren partaide eta protagonistak beraiek izatea. Esperientziarekin hobetzen jarraitu nahi dugu. Aurten ikasleak gonbidapenen egile ere bihurtu ditugu. Horrela, erakusketa baten atzealdean dagoen lanaren parte ere sentiarazi ditugu. Hala ere, urtez urte hobetzen jarraitu nahi dugu eta poliki-poliki gure ikasleak proiektu honen sortzaile bihurtu nahi ditugu. Espero dugu gustoko izatea. Eta kataloga ikusgai duzue ikastolako web orrialdean. www.tafallako-ikastola.com. El proyecto Icastolar surge en el 2010 con el objetivo de enseñar los trabajos artísticos realizados en las aulas por los alumnos de la Icastola. Fue una experiencia enriquecedora y este será el 5º año que se realiza. Este proyecto nos da la oportunidad de trabajar diferentes artistas o movimientos artísticos y tema que al centro le interesa impulsar año tras año. En el proyecto participan los alumnos de infantil y primaria. Los alumnos de segundo y tercero de secundaria han realizado un vídeo con las obras realizadas para proyectarlo en la exposición. Estos son los objetivos más importantes de este proyecto: trabajar la imaginación, la creatividad, trabajo en grupo y respeto a las opiniones de los demás, alejarnos un poquito de las manualidades y acercarnos un poquito al arte, aprender haciendo, trabajar diferentes estilos, artistas y además que sean ellos los protagonistas del proyecto. Con la experiencia queremos seguir mejorando. Este año los alumnos crearán las invitaciones para las familias y entidades o centros que sean invitados, con la intención de que vayan viendo el trabajo que hay detrás de cada exposición. El objetivo final será que nuestros alumnos sean los únicos creadores del proyecto Icastolar. Esperemos que os guste. Ikastolako abes batzak abesti bat eskainiko dizuek.
Aurteneko arterako proposatutako artelanak txontxongiloak izan dira. Horretarako etxetik ekarri ditugu hainbat material mota. Gela bakoitzean pilatutako materialekin ea nolako txontxongiloak egingo ditugun pentsatu dugu. Gero bakarkade taldek egingo ditugun hausnartu dugu. Eta dena ongi erabakita izan dugunean, gela bakoitza bere txontxongiloak egin ditu. Este año la propuesta para EcoArt han sido las marionetas. Para ello hemos traído de casa diferentes materiales. Viendo el material que había en cada clase hemos comenzado a pensar qué tipo de marionetas haremos individualmente o en grupos. Cuando todo ha estado decidido en cada clase hemos hecho nuestras marionetas. Y los brazos. Bien a la humanidad. Desberdintasuna, hau aberastasuna. Berdintasuna da. Asko daude, koloreak
Bueno, honekin amaitzeko, orain jarriko dugu beste DBH-koek egin duten film labur bat, ¿vale? Para acabar, pondremos otro corto que han hecho los de secundaria. Y luego un par de cositas más. Beste film laburrak, zati badaude gehiago, erakusketa ikusten ari zareten bitartean, hemen egon gau dira proiektatzen eta ikusi halko dituzue, ¿vale? Los otros cortos, que hay más, se estarán echando mientras estáis viendo la exposición, ¿vale? Y eso, estos cortos, para verlos todos, los tenéis en la página web, ¿vale? Y luego otra cosa, que no se me olvide, aurrena euskeraz. Zuen iritzia idazteko kanpoan kuaderno badago, sarreran, ¿vale? Eta oso aberasgarria izango zen guretzako, eta denentzako, zuen iritziak idaztea, ¿vale? Para escribir vuestras opiniones, al lado de la puerta de la entrada tenéis un cuadernico. Por favor, estaría bien que escribáis pues lo que os ha parecido todo, ¿vale? Y yo creo que con esto, pues, txalo batzuentzako, gure artistentzako, aurdia, txikia, eskerrik asko, bai. Bartolo, saidazu maite. Nola maite zaitudan? Ni baita ere. Ze polita den antzerkia. Bai, Maitia. Oso polita da. Baina erosketak egitea joan bergara. Bai, egia da. Guazen. Zer erosi bar genuen? Uste dut tomateak eta laranjak. Egia laranjak, guazen. Tomateak, laranjak eta uste dut ez duzula zer gehiago. 357. 357 barkatu. Ai, egia, tori hemen dituzu, ez nintzen gogoratzen. Eskerrik asko. Agur. Urte bat beranduago. Maitia, zenbat maite zaitut. Ni ere bai. Baina zer demontre egiten ari zarete? Benetan, joan zaitezte medikoaren gana, gaixotasun hori sendatzera. Lotxagarriak zarete! Gure eskubidean gaude, guazen. Joan zaitezte pikutara! Hau ez da bidezkoa. Maitia, zerbait egin behar dugu. Zer moduz manifestazio bat prestatzen baldin badugu. Gustatu neska, gustatu mutilak, ala gustatu biak. Ez dagoelako eskubiderik pertsona batzuek gu diskriminatzeko. Ora! Gora gu! Besten iritzien, jakibu zinen, zure bidiazkenik hartu zenuen, ateak zabaldu, eizen ituen, hortzadarrarekin ametzegi, niez, maite duzunarekin gozatu, askatasun egalak zabalduz, zure nortasunez eskutatu, barruko gogoa tarrikatu, maite duzunarekin gozatu, askatasun egalak zabalduz, zure nortasunez eskutatu, barruko gogoa tarrikatu. Sentsazio berriak biok sentitzen, maite duzunarekin gozatu, askatasun egalak zabalduz, zure nortasunez eskutatu, barruko gogoa tarrikatu, maite duzunarekin gozatu, askatasun egalak zabalduz, zure nortasunez eskutatu, barruko gogoa tarrikatu.
Pero tienes todas las cosas, vamos a dejar pasar que todos saben no podemos pasar. Papaya, y saliendo de casa que íbamos con los... ¿Sabes lo que se me ha olvidado? Salute grabatzeko zuten